Kaixo guztioi, gaur bideo honetan ikusiko dugu nola lantzen duen adimen artifizialak informazioa bilatzeko webgunean. Erronkak aurkeztu eta testuinguruan kokatu ondoren, informazioa bilatzen hasteko unea iristen da. Horretarako tresna batzuk ditugu. Haien artean, Perplexity, ChatGPT eta DeepSeek erregistroi gabe lantzen duten, eta beste aldetik Cloud erregistroarekin. Horregatik ez dugu erabiliko normalean. Perplexity adimen artifizialean oinarritutako bilaketa motor bat da. Galderak argi eta egituratuta erantzuten dituena. Interneteko hainbat iturritako informazioa erabiliz. Erantzun azkarrak eta referentziak lor ditzakegu. Perplexity adimen artifizial enpresa independentea da. 2022an Estatu Batuetan sortua. Helburua da pertsonek adimen artifizial aurreratua erabiliz informazioa bilatzeko modua hobetzea. ChatGPT testua prozesatzeko eta sortzeko garatutako tresna bat da. Pertsona batek egingo lukeen bezala. Hainbat hizkuntzatako eta gaitako testu ugarirekin entrenatu dute. Eta horri esker, ezagutza oinarri ona du galderak ulertzeko eta erantzuteko. Ideia sortzaileak eta informazio egitura sortzen ditu. DeepSeek, adimen artifizialean, AA, espezializatutako Txinako enpresa bat da. 2023an sortua. Konpainiak hizkuntza eredu aurreratuak garatzen ditu. Eta AAk sustatutako chatbot bat eskaintzen du. ChatGPTren antzekoa. Doakoa eta kode irekikoa da. Eta ez da beharrezkoa erregistratzea. Zergatik erabili beharko genuke adimen artifiziala? Erantzun azkar eta zuzenak. AAk informazioa hainbat orrialdetan bilatu beharrik gabe ematen dizu. Informazio argia eta laburtua. Iragazi garrantzitsuena, denborari galez dezazun. Ulertu hizkuntza naturala. Norbaitekin hitz egingo bazenu bezala galde dezakezu. Gako hitz zehatzik erabili gabe. Berriz galdetzeko eta sakontzeko aukera ematen du. Zehetasun edo argibide gehiago eska ditzakezu hutsetik hasi gabe. Saiheztu informazio faltsua edo ez oso fidagarria. Hautatu kalitateturriak, datu seguruak emateko. Aztertu eta alderatu informazioa. Datuak hobeto ulertzen eta erabaki hobeak hartzen laguntzen dizu. Azken batean, AAk denbora aurrezten dizu. Erantzun baliagarriagoak ematen dizkizu eta informazioa errazago eta azkarrago aurkintzen laguntzen dizu. Perplexity eta ChatGPT modu konbinatuan erabiltzeak hobetu egin dezake informazioa bilatzeko eta prozesatzeko moduan. Alde batetik, Perplexityk eskaintzen digu. Sartu webguneko iturrei buruzko informazio eguneratuta. Datuak egiaztatzeko estekak eta erreferentziak ematen ditu. Baliagarria da albiste berriak edo informazio espezifikoa aurkitzeko. Beste aldi batetik, ChatGPTek informazioa modu argi eta egituratuan laburtzen du, kontzeptu konplexuak erraz azaltzen ditu eta informazioarekin elkarrera egiteko eta argibideak eskatzeko aukera ematen du. Konbinatu moduan, datu eguneratuak eta ondo antolatuak lortzea. Iturriekin informazioa egiaztatzea eta aldi berean laburpen argi bat jasotzea. Eta denbora aurreztea bilaketetan eta datuen ulermenean. Kontuan hartu behar dugu, eskolan erabiltzeko arauak daude. Datu pertsonalik edo informazioa sentikorrik ez jartzea. A laguntza gisa erabiltzea, ez erreferentzia bakar gisa. Eta iturria egiaztatu beti emaitza batean konfiantza izan aurretik. Informazioaren egiaztapena eta fidagarritasuna. Iturriak alderatzea. Lehen eratzunarekin ez geratzea. Horri ofizialekin edo adituen artikuluekin kontrastatzea. Alborapenak saihestea. AAk aurreti asko datuan
lortutako erantzunak sortzen ditu, eta beraz, garrantzitsua da lortutako informazioa berrikustea. Datuen gaurkotasuna berrikustea, datak eta eguneratutako iturriak bilatzea. A batek emandako informazioa erabilgarria izan daiteke, baina ez da beti 100% fidagarria. Hona hemen kontuan hartu beharreko funtsezko puntu batzuk, emaitzeetan konfidantza izan aurretik. Noiz fida zaitezke ahaz? Gai bati buruzko ikuspegi orokorra izateko, iturri egiaztagarriak aipatzen dituenean. A abiapuntu gisa erabiltzen baduzu eta gero informazioa beste iturri batzuekin alderatzen baduzu. Noiz egiaztatu behar duzu informazioa? Aak iturritik ematen ez badu. Gai sentikor edo teknikoetan, osasuna, legeak edo zientzian, datuek zaharrak edo zehaztu gabeak diruditunean. Nola egiaztatu adimen artifizialak egia dioen? Alderantzizko bilaketa. Informazioa bera bilatzen du Googleen edo iturri ofizialetan. Bitarteko fidagarriekin kontrastatzea, albisteak, ikasketa, akademikoak edo webgune instituzionalak. Edo galdetu beste modu batera. Birformulatu kontsulta. Ak koherentzia eusten dion ikusteko. Ondorioa. A laguntza tresnagitza erabiltzen du, baina ez iturri bakar gisa. Orain ikusiko dugu nola lantzen duen Perplexityk. Lehenengo eta behin ikusiko dugu inkognito moduan gaudela. Lehen esan dugun bezala, erregistrorik gabe lantzen ari garelako. Garrantzitsua da bilaketa barra ezagutzea. Hemen galderak idazteko. Prompt deitzen zaio. Zenbat eta datu gehiago eman eta zenbat eta argiagoak izan, orduan eta gehiago doituko dira erantzuna bilatzen ari galderenari. Horregatik garrantzitsua da promptan idazteko gako hitzak. Adibidez, kasu honetan, teknika berriak, urtea, zergatik joera berriak jakiteko, ezagutzeko, eta artisau izokiak, bilatzen ari garena. Promptan, edo bilaketa barran daukagu ikono batzuk. Haien artean, hemen aurkeztu dezakegu zein motako bilaketa egingo duguna. Kasu honetan, web sare osoan, baina aukera daukagu adibidez akademiko moduan edo sozial moduan egiteko bebai. Behin eginda, sakatzen dugu botoia. Hemen daukagu eman digun erantzuna. Ikus dezakegu iturriak agertzen direla. Bai argazkietan, bai testu osoan zehar. Hemen zenbaki txiki batean daukagu nondik atera duten. Adibidez, blog, Aitchef. Edo, kasu honetan, Pistacho Coffee Branch. Haien artean, gure lana da ikustea zeintzuk dira fidagarrienak. Goian, iturriak agertzen da eta hemen daukagu laburpen bat ikusteko nondik atera duten erantzuna. Adibidez, Pistacho, lehen ikusi dugun bezala, blog, Instagramen, argia, hau aldizkaria da, orduan, segurunez, fidagarriagoa izango da. Hemen gaude erantzunan eta behin iturriak berrikusi daukagu galderak. Hau zertarako, nahi badugu gure gaian sakontzeko daukagu aukera batzuk. Aurrera joan baino lehen ikusiko dugu eman dugun erantzuna. Hemen daukagu, teknika esperimentalak edo osagai berritzaileak eta superlikagaiak. Aurkezpen eta zerbitzu berriak. Behin aztertuta ondo dagoen erantzuna, aurrera jarraitu gaitezke. Horretarako daukagu kopiatzeko aukera. Ondo legoke kontuan hartzea ChatGPTren gauza bera egin dezakegu. Prompt honekin galdera bat egiten eta gero ikusten ez aztertzen zein motako erantzuna edo iturriak ditugu. Baina kasu honetan gaude modu kombinatua batean. Horregatarako
erabiliko dugu daukagun erantzuna Perplexityn. Behin itxatzita, joango gara ChatGPTera, eta hemen dago eman dugun erantzuna gure informazioarekin, gure testuarekin. Perplexityk aterata dagoela. Ikusi dugu, egin laburpen bat, mesedez. Behin eginda, hemen dago daukagun erantzuna. Ondo badago, primeran, bestela, eska dezakegu garatzeko gehiago edo laburtzeko. Orduan, ikus dezakezuen bezala, interneteko bilaketetan ez bezala, informazioa dugu irakurtzeko prez. Esteka bat baino gehiago ireki beharrik gabe. Orain, ariketatxo bat egingo dugu. Horretarako, egin bilaketa bi. Erabiliz, ChatGPT edo Perplexity, eta Google edo beste edozein bilatzaile tradizional erabiliz. Galdera bera izango da. Orain, aztertu emaitzak. Zenbat erantzun jaso dituzu? Erantzunak antzekoak edo desberdinak dira? Zer informazio mota ematen du bakoitzak? Zehatzagoa, laburtuagoa, iturriekin? Zein dirudi fidagarriagoa eta zergatik? Orain, idatzu zure ondorioak. Dokumentu batean, bai Word edo Google Docs, eta egin hausnarketa bat. Hau da gure ariketa. Ados? Orduan, espero dut bideo hau baliagarria izango dela, eta eskerrik asko eta hurrengo bideo arte.